Diska honen atzean, jakin badakit lan asko dagoela ezta, bi urteko lana behintzat badago, baina behingoagatik ja aurkezteko moduan zara, eta hemen zaude berriro. Berriro. Hemen berriro. Kontentu, diskarekin? Oso pozik egia esan, ja baneukan gogoa ja kaleratzeko, esan bezala bi urteko lana izan delako, eta gainea bueno, niretzako ere izan delako zerbait, nire buruari demostratzeko abeslaria naizela eta disko bat egin dezaketela, ez? Baina oraindik ere balduzu zure buruari zer demostratu. Ez alduzu oraindik sinistu. Bai, hori sinistu dut. Horrela, azalean begiratuta, Sara Azurzak ondoan badauka brillotxo bat, edo gehi bat, edo izan diteke, ez? Olako plus bat, edo izan ditekena. Distira bat badu, ez? Eta uste dut, diskoak berez distira baduela, zure hautsaren distira batetik, baina jarri diozula, ez? Inguruan goxokiari, alako zelofan edo moduko papertxo bat jarri diozula, ez? Bueno, a ber, distira hori... Zaila noizan behin konturatzea baukazula, ez? Azkenean, egia esan, mimotik eta maitasunetik egindako disko bat izan da, eta hori erakutsi nahi izan dut baita ere. Bai, izan ere, orain guk zuzenean entzun dugu kantua, baina kantua bera ezagutzea eman duzunean, bideoklip bat ere aurkeztu duzu, oraintxe hor ikusiko duguna, Barbara Fernandezek sinatu duena, ez? Madrildarra bera, baina hainbat euskal talderekin ere lan egindakoa, Zea Maisekin, Bulegorekin, eta hor ere, ikusten da estetika berezi bat eman dizula, ez? Zuk ze horrek zure itxurarekin eta ere jokatzen duzula purtxo bat, ez? Kantu horrena. Bai, gustatzen zaidalako azkenean beti esan dut, niretzako musika da garrantzitsuena, baina belarritik sartzen dena, begitatik sartzen baldin bada baita ere, beste toki batera eraman zaitzak, ez? Eta hori pixka bat aztertzea ere garrantzitsua iruditzen zait, eta hau izan da lana. Bai, lagungarri dela, ez? Nolabait ere azpimarratzen dula, helarazi nahi duzun mezu hori zein denez. Hori da. Ze mezuaz ari garela, bada, ez, hasiera batean, maitasun historio bat sortzen denean, horten nolako ilusioa dagoen, ez? Eta askotan berriro ere horietara itzuli nahiko genukela, batzutan historiek aurrera egin ala, itzali ere egiten delako, ez da txinparta ura, eta batzutan esan du, bai, berriro ere ura sentituko banu, ez? Bai, pixka bat hori izan da abestian esan nahia, ez? Eta diskoarena baita ere, zenbat alditan egon geran hemen abesti bakoitzaren momentuan berriro. Abestia da maitasunaren inguruan, eta maitasunaren lehenengo aztarnak edo lehenengo pausuen momentutko abesti bat. Beldurra ematen duelako, baina aldi berean urduritasuna eta gogoa ere bai. Orduan diskoak horregatik dauka izena hemen berriro. Ez delako alkarrik maitasuna, ezik eta beste hainbat emozio eta sentimendu. Sentimendu eta emozio asko biltzen dituzu lanean. Lehendik ere hortan ibilitakoa zara, ez da, zure zarraterako antxietateari ere eskaini zeniolako, aipatu dugu hau zure lehenengo lan luzea dela, baina lehendik ere badituzu noski singelak eta ez, bestelako bilduma laburragoak ere bai. Bertan ere antxietateari ere kontatu zenion, gainera zuretik abiatuta, ez, eta uste dut abesti hauek badutela pixkat hortik, ez, ez dakit terapia moduan edo balio duten, ez, baina zure emozio horiek eta azaltzeak beti da lagungarri, ez? Bai, beti esan dut, eta nik uste kulturatik kanpo niretzako musika emozio hauek kaleratzeko den tresna bezala, hau erabili terapia moduan, konturatu gabe terapia moduko zerbait zela, ez? Sukaldatzen duenak, sukaldatzea erabiliko du horretarako, edo... Gure terapeuta gogaituta egongo da gureak behin eta berriz entzuteaz, baina horiek kantu bidez esaten badizkiozu, tira, lana ere errexagoa egin gozaia. Hori da, eta askotan gertaren zitzaian, basaten nula, bazakitzen pasatu zaian, ez? Abesti hauek 2017an hasi nintzen idazten, pasada denbora. Eta konturatu naiz, abestiek bai ematen diatela zona hori, zona seguru bat, eta erramintza bat dela niretzako nire burua ezagutzeko, eta... Bai, zure burua ezagutzeko eta gainerakoek ere bere burua ezagutu dezaten ere, bai, seguraski ez, ispilu gisa ere funtziona dezake, azalean Sararen aurpegia ikusten dugulako, baina aurrez aurre begiratuta behar bada batek bere isla ere ikusi dezakelako, ez, azal horren parean, eta esan, bai da, nire igualtxu, ez, edo gai hori nik ere antzeko bizi izan nuen, edo...